Kosak Age of Empireen urte parean ere egon den joku bat da, baina zentratzen da gehiago era viktorianoan edo amazazpi garren mende inguruan, eta oso ezberdina da ikusiko duzuen moduan. Eta barrala ere Age of Empiresen antzerako jokua dela esan daiteke, batez ere Kosak 3, Kosak 2 hor niretzat izan zen apur bat nazte borraste bat, eta goratzen dut nintzela gai ere edifizioak egiteko, eta barroen hasi dira kargatzen, ez dakit kargatze denbora hausen bat iraunko duen, eta bueno, espero duzagun denbora asko ez behar izatea, nahiko eskardo ikusten duzuen moduan, baina bueno. A ver, tipitapa. Vale. Azteko egin behar dugu ayuntamiento orain astu zen nola den euskaraz. Nago nahiko espeso. Vale, orain zuen hemen eta zuen joan ikusten duzuen moduan hemen rekurtso asko daude, egurra, dirua, harria, minerala, urrea, burdina eta ikatza. Hongo bizkana gauza egiten da zuek hemen derrota. Ikusten moduan hori da Age of Empiresen antzeko joko bat eta bar, eta hemen egin nahi dituzue. Adibidez, zure egiten ez daude laurak ere, zure gauzak egiten daude. Eta pizkananka joango da handitzen, eta gauza egiten, gero janari hasiko da egoitzen nahiko asko. Rekurtsoak eta bat burdingile bat zer esateagatik, supongo zera eta zu hona laguntza emateko eta horrendi denbora bat eta gara Holanda eta horrela
erazoko bat dute hau hau egiteko apurtu bat handiago kuartela pizkanaka bado gorantza Jorra doazen itxosun pausen moduan Otro daude lanean, bost Horla, eta hemen ditugu, hori, komunitateak eta lehenengo sobetu gara ekonomian eta uste dut beharko dugula sektorri horra janario gehiago da, ez beste derrota bat garrantzitsua izan da ez dakitzen bat okupatuko duen kasu janaria beharko dugula Saya akan jarriko ditu janaria garrantzitsa da bakarrik gordetzen da jokua batean Ruido daiteke guzteko edifizioen itxura eta nahiko polita da alde horretatik ikusita. Honen baten dukatzen dudan eta gantzen den janaria bilatzera eta hartzen dira zenbat daude pertsonak utzak lan egiten eta hori oso ondo da. Eta janariera
Ikeroe itxura eta akademia bukatzen denean behar dira ofizialak posizioa eta formazioak beharrezkoa delako. Emango dira gure gerlariak ateratzen. Hau, nuen espero izateko, nire dituzu, ziteroak eta bai. Ditugu ja jatzen diren suelta puro batekin batzikoa doaz zueko sortu Ahora, horti. Batzuetan erortzen dire eta ikusi moduan gure den hartu dute. Kuartel bat. ikusi ere soldaduen itxura eta nolako den. Edo haueko nahi, ez soldadu gehiago.
Bai, esan dira. Campamentu egiteko eta egin beharreko zezuzenak egitera goaz agatuta da hori ibertuzula armada bat atabezin pronto esateko da lehen aldea jolazten dudale hemen bueno. Arriba dugu Joan esploratzera Bueno lagunok, hau izan da den, espero du guztiok esan zaizuela eta hurrengoan gehiago izan da apur bat jokoa erakusteko eta agur.